Osafrene pilota zaila eraman du. Hori ere bai, Gualtarirentzat ona. Hor zer nahi egin dezake, beldurgarria. Beldurgarria benetan. Eta hemen jendea, trinketeari buruz dena dakien jendea, harritua da. Harritua. Ximunan, gizon ezaguna, abertzale historikoa eta bera pilotari handia izana. Hor da, gizon serioa da, baina keinu asko egiten ari da, eta harrituta dago, normalaen moduan. Gauza harrigarriak ikusten ari baikara. Osafrenek, gibeleko taulatik, Ereman. Irujo berriz ere egurrean. Ongi Osafren. Eta tanto. Taularen ertsaio du eta pilota biziki zaila Irujorentzat. Hor duzu lehen aipatu izuedan Ximunaran handia. Serio, baina begirik kendu gabe. Bai, pilotakin enamoratua eta espaldiko urtetan txapelduna handia izana. Laun handia eta olako pilotari handiekin guke segida eman ginen eta olako... Gaina honek sortu zuen federazioa kontra zuela bizkat, baina sortu zuen Demitrinke, trinketa erdia, ezkerko paeta, baina eskuina libre, eta guain ikan partido batzuk ikusteko moduan gaude, eta honek sortu zuen Ximunek. Bere asmakizuna izan zen. Oleaz, ez zin Ereman. Irujok. 21 eta 25. Ibarrolak sakez erdietsi duen laugarrena. Zazpiditu Gualtarik. Aldea gero eta murritzakoa, baina gero agizue Gualtarik sake hartzen duenean honek minutu gutxi behar ditu. 5 pasei 15 jarraian egiteko. Oleaz erantzun dio. Osafren, kantxa erdira. Eraman Ibarrolak bere esku moitelaz, esku inaz. Zein ongi, patxada. Lasai. Presas. Egitxo. Ongi atera du. Gualtarik. Irujo berriz ere airez. Horror, atzeatu bizkatuta. Eskoinaz, egin duen bezala. Gualtarik boleaz, Eusi, Ibarrola erasoan. Eta azkenean ez batak eta ez besteak, Gualtarik jo behartzuela pentsatu dut. Eta Irujo hori pentsarazi dio. Eta gero azken mementuan utzi du, baina... Berandu zen. Ikusten dugu bezala, eskuineko paetekin, eskuineko paet horrekin, galdu indu Irujok tanto. Eskuineko paret hori... Hortxe ikusi guztu ez hiloan sartu duen pilota, baina... Gero izango da. Alere eraman egin du Gualtarik. Eta gero hori izan da. Eta hastian aipate ginen joko hori, joko berri, debitenki joko berri hori. Ongi moldatu zen, Irujo jokatu zuen, ez Doni Banelo izunen, eta ongi moldatu zen. Joko hortan, ez baita eskuineko paretik. Eta gantxoak balio du. Gantxoak balio du. Hemen behar da pika harrapatu, aldiz joko berrin libre dago, eskuineko paretik gabe. Berdin? Ez. Ez, 23 eta 25. Sakeak 23, erreferak 25. Irujo katxiki du. Ezkerka da, beldurgarria benetan. Ezkergarri. Gualtarirentzat aukera. Aire. Eusi. Bankupe. Bizka presak abizela, bizka zabiatu da. Bena da bizkoatu ez dela Irujo usten bere... Eta ongia da, egiberetik ongia da, oso temple honean, goxo oso, hor utzindu izkun, baina...
Hor. Waltari. Erra. Txokoan harrapatu du preso Ibarrola eta ez du erreakzionatzeko denborarik ematen. Ez. Gainetik jotzen du eta ez du niuk lehitzen al, ze nahi duen, ze buruan duen eta... Eta lehitzen baduzu ere zein behar duzu. Ez. Beira, ze abia datan. Eskapada bezala ikara Beldurgarria benetan. Pampi, zuk trinketean irabazi beharrekoak gazterik irabazi zenituen, 18 eta 19 urtetan txapeldun izan zinen buruz buru, eta alde handiz. Bai. 50 eta 18, 50 eta 20 irabaziz partidak. Partidu horiek irabazten dituen. Eta gero ezker paretara pasatzeko aukera izan zenuen handik puska batera, tartean munduko txapeldun ere izan zinen trinketean, hemen dituzue bien bitartean egindakoak Waltarik 15 alde handia dago, gero 3 jok 6, Ibarrolak 6 eta Osafrenek 3, galdutakoak berriz, Waltarik bera gehien 8, 3 jok 6, Ibarrolak 3, Osafrenek 2, galdutakoetan aldea badago, baina egindakoetan handixiagoa. Eta Pampi esaten hasi naiz, hemen trinketean irabazi beharrekoak irabazi zenituen, aurretik munduko txapeldun izan zinen, gero ezker paretara pasatu, han ere zerbait egin zenuen, binakako txapeldun izan zinen 2 alditan, Tolosarekin. Eta bada gauza bat, seguraski jende asko geztakiena, eta aipatu beharrekoa dena. Zuk ezker paretako profesional zinela, trinketeko buruzburuko txapeldunaren kontra jokatzen zenuen urtero. Bai, Eta 18 urtetan segidan irabazi egin zenion, trinketeko txapeldunari. Ezkerpaetan jokatzen ari zinela. Bai, askotan partida bezperan jokatuta, eta, heldu nintzen da, nire jokoa zen trinketea, eta hemen trinketistak handia ziren. Baina buruz-buru ni maite nuen eta izigarrizko jokoa erabiltzen nuen trinketean, da beti olako zer bat egiten ginen, badizu handik etorri eta gaurko jengiak eta trinketeak betetzen ziren, eta gauz bat berri bat egiteko, beti desafio bezala bat egin nuen. Eta 18 urtez jarraian irabazi egin zen txapeldunari. Eta azkenean, zeure eskolako gazte bat irabazi zizun, oita 18 urtetan. Bai, bide ondok irabazi nuen azkeneko zerian, ongi izan, ez. Pausua ematia eta uste dute gero bide ondok erakutsi zuela Bastiaretekin eta asko Jospe eta Karrikarroiekin pilotari handia zirela, eta uste dut ere bide ondok geoztik erakutsi duela, ez, pilotari izan den trinketean, baina 38 urteekin galdu nuen, eta uste dut kondenitzela bide ondok kontra galtzea, ez, nire eskolako mutikoa zen, eta gauza edega dire bai. Baina han frontoian jokatu eta gero trinketian beti poza handia zenuen, hemen josteta bezala, josteta ez, baina hemen... Zu trinketean sortua baitzinen? Bai. Zuek azkaingo trinketea zuek zenuten, eta... Bai, askotan Donibane Garazin eta trinketean azkainen da egiten ginen, eta bai horan hemen jokatu nuen, Biarritzen ere bai, eta asko trinketetan, eta bete olako jendea bitzen zen, eta pozgarria zen bai. 28 eta 23, bostanturen aldea, Waltari eta 3 jorentzat, Waltariren sakea, bai, falta. Laburregi, bigarrena du, Laburregi, bigarrena du, bai. Eta hor ez da, nik uste ez dela ongi konzentratzen, ez? Nik ala diot, ez dakit, iboltoan partzen ez, baina ez da joaten sakatzeko, joaten da abiadura emateko, baina ez maja hori baita pasatu. Dominatzen nahi dire, baina tantuan lau tanto bakarrik. Baina, sake hau, ongi. Irungo gongi eraman du. Eta orain eskuin pareta jo. Pumpa sare. 25 eta 28. Kasu.